Bueno, eurek gazteek egiten dabena bada mundua aldatu ahal izateko ekimen, ekintza, hausnarketa ezberdinak konpartitu. Bueno, ba, topaketa batean, eta gero topaketa horretatik sortzen diren ba, beste momentu eta beste sare batzuen bitartez. Ba, gazte sareko parte diren talde horrek, normalean eskatzen dute urtean zehar formakuntza bat izatea. Sare horretan elkarbanatzen dute beraien esperientziak, ikasketak, pertsona pilo bat elkartzea balore berdinekin edo balore batzuetaz hitz egiteko. Baina asko opinatzea guztien zaigu, osea, gure iritzia ematea pilo bat guztien zaigu. Eta gehienetan ez daukago ideiarik. Orduan, gazte sarea izan da oso aukera ona ba, gai horien buruzko benetazko informazioa jasotzeko. Hay reuniones mensuales, anuales, semanales y pues en cada reunión se tratan pues temas. Justizia gaiak lantzea, hau da, ba, generoari buruz hitz egiten dute, beste herrialdetan dauden egoerei buruz hitz egiten dute, gudei buruz, kooperazioari buruz, eta han egiten dute ba, hitz egin, formazioak egin eta baita ere kalera ateratzen dira batzutan errebindikazioak edo egitera. Adibidez, orain egingo dute flashmob bat generoari buruz. Y yo creo que ese compartir esa experiencia es lo más bonito de todo. Pero es que además añadimos formación, traemos a gente, no es formación reglada, traemos a gente de fuera, traemos a gente de Congo, del Ecuador, gente mayor, gente joven, que les habla y les cuenta experiencias que están fuera de su alcance. Conocer a esa gente, su cultura, que nosotros tenemos una idea de cómo es, luego cuando ellos vienen y nos hablan de qué es lo que hacen, cómo son o así, vamos con una idea diferente de ellos. Te llevas mucho aprendizaje, muchas personas, te vas como con una reflexión interna a tu casa. Modu ezberdinan, ba, hasta aquí, gure pensamendu kritikoa garatzeko. Estás siendo con gente que puede ser de tu entorno social o diferente. Gazte sare horretan gainera, bueno, ba, alderdi ezberdinetakoak gazteak dauzelako, kultura ezberdinetakoak, sinismen ezberdinetakoak, erlijio ezberdinetakoak, baina badeke nik uste dut gauza ba, bat egiten dabena, eta bada euren ingurua aldatzeko gogoak. Bueno, ba, alboanek batez ere materialak aportatzen ditu eta ere hezitzailea. Alboanek egiten dabena da sarea sortu, mantendu, bultzatu, bizirik mantendu. Topaketa apirila inguruan egingo dugun edo egiten duen zerbait da, eta asteburu batean burutzen da, ez? Pues nos reunimos todos los grupos de Alboan en un fin de semana para poder reflexionar juntos. Gaztekin zaudela, oso denbora polita izaten dela, ze azkenean ba, denbora hori ere guztiok partekatzen ditugu, ideia ezberdinak partekatzen dira, oso ba, diskusio edo debateak oso interesgarriak azaltzen dira ere, eta azkenean ze bakoitzak bere iritzia daukalako eta iritzi trukaketa hori egiteko oso bitxia da. Y es impresionante ver cómo van creciendo a nivel personal y a nivel humano, ¿no? Toda la chavalería. Yo como he sido, pues como chaval, y estoy participando ahora como voluntario, pues he repetido ahora, creo que es la tercera vez ya, y cada vez me estoy gustando más. Porque al final es una cosa que llena, al final ves que somos mogollón de gente por la transformación social. Está la proyecto aislatu bat eta ezkera la lau bakarrik jende gehiago dagoela eta batez ere jende gaztea ere interes berdinak dituela.